Gure ustez, herri honek herri akordio zabalak behar ditu. Lehen aipatutako erronkei horrela egiten zaiolako aurre. Lehen aipatu izan ditugu zeintzu diren erronka hoiek. Eta erronka hoiek laburbiltzen duen hitz bat buru jabetza da. Gaur Euskal Herria Bilduk herri honen aurrean konpromiso bat hartzen du. Ekainaren lehen 15aldian Euskal Herria Bilduk testu artikulatu osatu bat aurkeztuko du herri honen aurrean, bere garaian paktatutako eta itandutako oinarri eta printzipioei men eginez eta hoiekin koherente jokatuz. Estas elecciones, además de ser elecciones municipales y pediros ese apoyo para las candidaturas de Bildu, son también unas elecciones europeas que, como comentaba Arnaldo Otegi, permite ver que gallegos, vascos, catalanes tengamos la capacidad de acuerdo de presentarnos en una única candidatura agora repúblicas. Bizkaian, Euskal Herria Bildu da, berme bakarra, atzera pausurik ez emoteko lan eta gizarte gaietan. Bermatzeko, gure nagusiek, guztiek, zerbitzu duinak eta zaintza duinak izango deuriela. Bermatzeko, lanpostu bakarrarekin duintasunez hilaren amaierara heltzea normala izitea. Eta horretarako behar dugu Euskal Herria Bildu indartzu bat.